Agintariok, bertaratu zarien guzti hori, eskerrik asko honetortxarren. Amorebita etxano, txikitxue da, Gasteiz eta Donosti edo Bilborekin alderatute, baina gure langilepe ertzainarekin batera lan bikain egin dere, eta oso arro gaude, bai gure udaltzaingoak eta gure teknikariak egindakoa orain arte. Oin plazaratu behar dugu, herritarrei, nola bere egunerokoan, nola afektatuko dion, turraren etorrera. Gure kasuan, turren familia, hau da, karabana guztiak kokatuko den lekua da gehien afektatzen dozkune gure udalerri zen, eta ustelaren 3an, goizeko 6:00 ordubietara, moztu egingo dira kale batzuk. Gudari kalea, Txiki Otagi eta San Miguel kaleen bitartean, Ibaizabal kalea eta bere aparkalekua barne, Nafarroa kalea, bi aparkalekoak barne, Azoka, Jauribarria, Belatxikita, Bizkargi eta Herrike Renteria 10 zenbakiraino. Arek izango dira, moztuko dizen kaleak goizeko 6:00 ordubizitara arte. Gero, turrak urtetzen duenean ibilbide horretan, San Miguel kalea moztuko da eta Carmen kalea moztuko da. Amorebita etxano zabalik egongo da edonontarako, Zornotzara etorteko, Azortzitik, Lemoatik edo Galdakotik. Beraz, alde horretatik ez da egongo inongo arazorik. Baina bai gomendatzen dutzugu, turra ikustera datozen guztieri, transporte publikoan etortea. Zornotzan ez da egongo lekurik aparkatzeko, eta mesedez etorri transporte publikoan. Uste dugu oso importantea dela. Bestetik, beste afekzio batzuk egongo dira, batipa Zornotzarrentzat, kasu honetan, datozen Bilbobuseko autobusek eta aldaketa batzuk eukiko derez, batzuk geltokizetan, ez da bete batzuk berez Zornotzatik ezin izango dere pasatu, honek batipat Durangaldetik datozenak. Gero, Euskotrenek indartuko du bere zerbitzua eta gomendatzen dugu Zornotzara etorteko edo Zornotzarrei urtetako Euskotren izango dela erabaki zuzenena. Bukatzeko, gure kasuan, herritarreik informazio zuzena emango jakie herritarren zerbitzu harreratik eta udaltzaingotik. Beraz, danari zuzendu, ekuiko dere informazio zuzena eta eguneratuta. Beste barik, seguru nau, erronka hau, gure aberri erronka hau, aurreratarako dugula, eta mundu guztiak ikusuko dugula Euskalduno zer garen, zertan garen kapaz, eta oso arro gongo gara 3an. Eskerrik asko guztioi.